Kaixo, ongi etorri, bai Euskarari elkartea kantolatzen dituen elkarrengandik ikasiz solasaldi hauetara, aurtengoan 5. edizioa daukagu, eta gaurkoan, etorkizuneko langileak izango da landuko dugun gaia. Gurekin gonbidatu batzuk ditugu, aurrerasago aurkeztuko dizkizuedanak, baina ezer baino lehenago ideia nagusi batzuk jarren ditut mahai gainean, zuek ere gaian sartu zaitezen. Datuen arabera, azken 2 urteetan, EAEko enpresetan 5.000 lanpostu gelditu dira utxik. Hau da, EAEko langabezia tasa 8% izan da ere, lan eskaintzen 0,5% ez dira betetzen. Adituen arabera, historian zehar, beti egonda lan eskaintzen eta eskerien arteko desoreka. Hala ere, gaur egun desoreka hau handitzen ari da eta arreta jartzen ez bazaio, egiturazko arazo bat izatera iritsi daiteke. Demografia aldaketak, biztanleriaren zahartzeak eta belaunaldien arteko erreleboak desoreka hau handitu dezakelako. Zeintzuk dira betegabe gelditzen diren lanpostuak galdetuko duzue. Alde batetik, lan baldintza eskasak dituzten lanpostuak izango lirateke, bereziki soldataz ari gara hitz egiten. Eta bestetik, kualifikazio altuko lanpostuak izango lirateke profesionalen faltagatik. Horrela, betetzen ez diren lanpostu gehienak, eraikuntzan, ostalaritzan, etxeko langilerian, kualifikazio handiko lanpostuak eta lanpostu oso tekniko edo teknologikoak izango lirateke. Guzti honi buruz hitz egiteko, gaurko gonbidatuak ditugu, gai honen inguruan egingo dizkiegu beste galdera batzuk eta hauek erantzuten saiatuko gera. Horretaz gain, aurtengoan berritasun bat daukagu eta herritarren galderaren bat edo bestere sartuko dizuet. Ados? Beraz guazen elkarrizketatuak gonbidatuak aurkeztera, han justu nera aurrekaldean, Ibon Otaegi Perez daukagu, Laboral Kutxatik, ongi etorri. Ibon Donostiarra, jaiotzez. Enpresa administrazio eta zuzendaritzan lizentziatua, gaur egun Laboral Kutxako pertsona zuzendaria Gipuzkoan 2022 geroztik. Aurretik, urte asko egin ditu Laboral Kutxako postu ezberdinetan. Laboral Kutxako asmoarekin bat eginda, komunitate oparoagoa, berdinzaleagoa eta jasangarriagoa eraikitzea dezu xede, diozu. Horixe ba. Oso ondo. Bere ondoan, Julia Sersneba, ongi etorri. Ongi etorri. Bera, ikuspegi inmigrazioaren Euskal Behatokiko zuzendaria eta Euskal Herriko Unibertsitateko soziologia irakaslea da. Ekonomian lizentziatua eta soziologian doktorea. Talde arteko jarreretan, arrazakerian, xenofobian eta immigrazioan aditua. Hori da. Ederki, oso ondo. Eta nere ondoan, Niko Kuenka Beristain ekonomialaria. Ekonomia ikasketak, EHUn irakasle izandakoa eta finantza sektoreko analista. Gaur egun, enpresa bideako eduki aholkularia eta ekonomia analista. Hori da. Ongi etorri zuri ere? Eskerrik asko. Oso ondo. Gaiarekin pixkanaka hasteko, aurrez hitz egin izan dugun bezala, eta ikusleak onbeto uler dezaten 3 bloketan egin ditugu galdera hauek. Ados? Alde batetikan gaiaren kokapena egingo genuke, bai? Eta gerora joango gera pixkatxu bat gauzak modu zehatzago batean edo aurkezten eta galdera hauek egiten. Ados? Beraz, gaiaren kokapenerako lehenengo galdera Niko gatik hasiko gera, bera ekonomialaria izanik beti ere ikuspegi zabalago eskainiko digulako, horrek ez du esan nahi zuek ere parte hartu dezakezuenik. Ni joango naiz galdera botatzen. Beraz, lehenengo galdera. Zeintzu dira gaur egungo Euskal Herriko lan merkatuaren ezaugarriak eta gaur egungo langileen ezaugarriak zeintzuk dira? Bueno, azteko eta behin, Ego Euskal Herria zarituko naz batez ere, hor aldean nabaria dagoelako Ipar Euskal Herria eta Ego Euskal Herriaren artean. Ego Euskal Herrian ere ñabardura txikiak egon daitezke Euskal Autonomia Erkidegoa eta Nafarroko komunitatearen artean, baina antzeroak izan daitezke, ezta? Eta hor, industriak duen pisua nabarmentzekoa da, bai barne produktu gordinari egiten dion ekarpenean industriak, baina lanpostuen ikuspegitek ere, lanpostu industriak daukaten pisuagatik, ezta? Barne produktu gordinari egiten dion ekarpena 24%koa izan daiteke industriarena, eta lanpostuei dagokionez, enpleguari dagokionez 1% inguru. Beraz, horrek asko markatzen du besteak beste, lanpostu industrialek oroar nahiko lan baldintza ona dituztelako soldata aldetik, eta horrek bermatzen du bizikalitate desente bat. Egia da, azkenengo 4 hamarkadetan izugarri induela bera, industriak ere bera induelako, eta hirugarren sektoreak, zerbitzuen sektoreak pisu hartu duela. Horbe,
Ñabardura batzuk inetezke, informatikarekin lotutako hainbat lanpostu ere industria bezala kontzo edo daitezkelako, ezta? Baina egia da aldaketa bat egon dela, eta hirugarren sektore horrek, normalean batez ere turismoa gero eta pisu gehiago hartzen nahi da, hor soldata bajuak gertatzen dira, ezta? Lehen sektoreak berantza jarraitzen da, baina ondino badu bere indar puntu hori, ezta? Eta argazkia hori izango litzateke, ezta? Industrian batez ere autogintza, bestelako batzuk ere autogintzak izango luke pisu gehien, baina horrek bereizten gaitu herri bezala. Onerako zeintzarreako ni beti izaten duena da Espainiako ekonomiarekin konparatuta esaterako, Euskal ekonomia izan daitekeela industria itsasontzi bat, motelago duana, baina beti ritmo berean duela, Espainiako ekonomia izan daiteke belaontzi bat. Turismoaren haize bufadak alde dituenean oso arindoala, baina konsumo galera dagoenean edo krisi dagoenean zeko gelditzen dela. Horrek zentzu batean bere puntu oso ona dauzka, baina aldaketa garaitan eta hauen transizio garai batean gaude, transizio ekologikoa eta digitala hor dugu aurrez aurre, autogintzarekin gertatzen nahi da ikusten gara eta horrek baldintzatu dezake, baina basikamente nahiko gizarte industria izateak orain arte onura ekarri dizkigula esango nuke. Zeintzuk dira zure ustez edo daukazun informaziotikan bete gabe geratzen diren lanpostu hiek? Nik esandako horrekin ados zaude, beste ñabarduraren bat egin nahiko zenuke? Bai, hor zuk zentzu baten aipatu duzu, hor muturrak aipatuko dituzke. Alde batetik, mutur batean dauzkagu betetzeko konplikatua direnak lan baldintza gogorra dituzerako, egia da zuk esan duzun bezala, igual aitortza ekonomikorik ez dutela, baina ni besteak inutuko nuke gainera badira lan baldintza gogorra dituztenak, arrantza, lehen sektorea, beste batzuk ja berez jardura gogorra dituztela eta gainera ekonomikoki ez daude, aitortza hori ez dute jasotzen. Agian aitortza ekonomiko eta soldata duinagoak izango badituzte, ez luke arazorik izango, beraz, hor alde batean, eta gainontzeko muturrean izango genuke zuko aipatutako, eta batez ere teknologia berriekin eta ekonomia berriekin dutako lanpostu guzti horiek. Alde batetik, kualifikazio oso altuko lanpostuak, baina teknologia askotan formakuntza sarea baino azkarrago doan, badauz lanpostu asko agian kuantum edo teknologia kuantikoekin dututakoak, edo horiek ondino ez diren ez garatu karrera horiek hori asetzeko, kostata lortzen dela. Orduan, arronka hori egongo litzateke. Gero egia da, badirela beste ñabardura batzuk, eta seguro gero epatuko ditugula hor etxebizitzaren prezioa, soldatak sartzen dira, baina ni mutur horiek batzuk komplikatuak, gogorrak eta gainera ez oso ondo ordenduak, eta besteak oso kualifikazio altua eskatzutelako, formakuntza oso berria direlako, eta apenas jende asko formatu delako, ezta? Ados. Zure ustez, langile falta egiturazko arazo izango litzateke orduan? Eta ez bada, oraindik, zer neurri hartu ditzakegu egiturazko arazo bilakatu ez dadin? Egiturazko arazoa bihurtzen nahi da, hau ez da Euskal Herriko arazo bakarra, Europa osoan gertatzen nahi da, gainera hori lotu behar dugu evoluzio demografiko batekin, jaioze tasa berantza doa, beraz hori berez arazoa dauzkagu hainbat lanpostu horritzeko, eta gero Europan gertatzen nahi dena da, hiriburuek edo gune handiek izugarri pisu handia hartu dutela, orduan, kualifikazio altuko jende asko edo lanpostu asko areako doa zela. Orduan, badago lehia moduko bat hirien artean, jasotzeko talentu hori, ezta? Orduan, hor eskatzen duena da politiko publiko egokiak egotea. Esango nuke Euskal Herrian, argiluna daudela, gauza batzuk ondo indirela beste batzuk, ez? Eta erronka hori da, jakitea, baldintza, erakargarriak eskaintzen, ez bakarrik ekonomikoak, horiek ere bai, baina beste batzuk ere bai, kanpotik etorri behar diren lanpostu guztiak hartzeko, oreka hori da. Eta neurriak hartzen baitugu, eta esango nuke, harri gaera neurriak jartzen, baina neurretan aurrera ez dugu egiten, arazoa egiturazkoa gauzatu daiteke. Ados. Beraz, Nikok eman digu ikuspegi orokor bat gaiaren inguruan, ez dakit zuek, zuen ekarpena egin nahiko zenukete, zuen aldetikan? Bai, nik neuk emango nioke nolabaiteko orokortasunetik, nire egunerokotasunean, ekarreko nuke gai hori ez, guk hemen nik egunero laboral kutxaren izenean aritzen naiz pertsonak eta elkarrezketatzen eta auta beste, eta hortikan bai lan merkatuaren ezaugarriak nik ezagutzituan moduan ekarreko nizkizueke, eta baita ze langileak ere zer eskatzen duten, ez ezaugarri izango lituzketen, ez? Eta zentzu hortan, esan dezakedana da, bataz besteko adina, ez? Gaur egungo langileen bataz besteko adina badala lan merkatuaren nolabaiteko faktore garrantzitsu bat, ez?
bueno, adindua daukagu, eta hurrengo hamarkadan, ehuneko 25 gutxora bera, jubilatzeko prest egongo litzateke, adina egongo litzateke, eta horrek jende gehiago behar izatea ekartzen du, ez? Eta talentu eskasiaren egoera daukagu mai gainean, ez? Egunerokotasunean, dagoeneko hori lantzen, ez? Eta horre ikusten, aurrengo urteetan zer behar izango ditugun, teknologiak zertan lagunduko duen, baina gero benetan ze beharrekin aurkituko geran, eta hori nik uste enpresa guztien agendetan badagoela, egon beharko lukela, egoera horri aurre egiteko, ez? Hori da, lan merkatuan daukagun, ointxe bertan daukagun egoera, ez? Eta gero baita ere, perfil beharrak ere aldatzen ari direla, ez? Duela 20 urtetik, 20 urte behar ziren perfilak edo orain behar diren perfil aldere teknologikoa gehituta, nola baita esateko, hori ere etortzen ari da, ez? Eta horren egokitzapena egin beharko genuke gure aldetik, ez? Eta gero, langileen ezaugarrien aldean, langileak nolabaiteko proiektua aukeratzeko aukera dute gaur egun iaia, ez? Nahi zut, horren bila da biltza, ez? Enpresa batera edo kooperatiba edo bestelako batera hurbiltzen badira ere, proiektuarekin, berein baloreekin bat egingo duen proiektu hori nahiko lukete aukeratu, ez? Zentzu hortan, jaia leno ez Nikok eta ere esan duen bezala, oreka hori bilatu nahi dute, alderdi profesional eta personalaren artean, ez? Eta bietan nahiko lukete komodo sentitu lanean, eta lanak zer ematen dien baita ere berei, ez? Nolabait esateko, alderdi personalean. Eta hortik dator, nolabait, enpresekin marko luketen lanketa hori, ez? Lanketa hori, nun xedea markatu marko luketen, asmoa, propositoa, hori hortaz asko hitz egiten da, eta nire inguruko aurkezpen egin dezunean, xedeaz eta nik nahi takarri nuen hori, ez? Nolabait, ze garrantzia daukan gaur egun, enpresek barne hausnarketa hori egitea, ez? Eta beraien nolabaiteko proposito edo asmo hori idatziz jartzea eta mai gainean jartzea, ez? Eta hortik ekartzen nuen nik hori, zeren asko baloratzen da, ez? Gaur egungo langilek asko baloratzen dute, ez bakarri lanean hasteko, baizik eta bertan lanean mantentzeko ere, ez? Mantentzeko ere, langileriaren marka hori gauzatu beharra dago eta landu beharra dago. Eskat hori dira ezaugarriak, eta gero bestalde amaitzeko formakuntza eta garapena, ez? Barne garapena oso garrantzitsua gaur egungo enpresetan, aukera hori ematea, langileak bertan egon eta aurrera egin dezaten, ez? Amaiteko proiektu horren garrantzia, ez? Hori da, baloratzen dute. Nire aldetik, gehituko nuke baita, demografiaren krisia, bizi garenez, azkenean ere ikusten da, zainketa sektorean dagoen beharra. Hau da, kasu honetan ez da sektore ekonomikoa edo, baina bada garrantzitsua gure gizartean, ze azkenean adineko pertsonak zaintzeko eta umeak zaintzeko azkenean momentuz konziliazioarekin ez daukagu konponbide finkorik edo. Orduan, kasu honetan ere ikusten da beharra, eta kasu honetan kubritzen da batez ere kanpotik etorritako pertsonekin, baina zentzu honetan, sektore honetan badago behar handia eta gero eta gehiago eskatzen da. Beraz horrekin jarraituz, pixkatxu bat, galdetuko banizue lan merkatuaren errealitateaz, eta gian zurekin jarraituta, kanpotik etorritako langileak esaten da behar ditugula. Etorkizun hurbilean, Julia, zure ustez, zein sektore edo industriatan ikusten duzu langile atzerritarren premia handiena? Zaintzataz hitz egin duzu, bestelako sektoreetan? Egia esateko sektore guztietan beharrezkoa izango da, ze azkenean hori krisi demografikoa dagoenez, eta gainera horretaz aparte ere desoreka hori dagoenez, azkenen ikasketa maila edo ikasketa mota eta lan merkatuaren beharren artean. Orduan, hori ikusten da, gero eta gehiago adibidez beharrezkoak direla nolabait heziketa profesionalaren profilak edo ekonomian, ezta? Eta zentzu honetan adibidez, oinarrizko heziketa profesionala oso garrantzitsua da, eta gero eta garrantzitsua da gure gizartean. Orain ere, nolabait berriro baloratzen da, nolabait horrelako ikasketak, ezta? Eta gero eta jende gehiago aukeratzen du, bai? Baina kasu honetan ere ajuste hori egongo da etorkizunean, eta azkenean orain ere ikusten ditugu nola konposatzen diren maila ezberdinetan adibidez jatorriari dagokionez ikasleak, adibidez lanbide heziketan ikusten dugu proporzio handiagoa pertsona migranten artean, bale? Orduan, kasu honetan kubritzen da, eta azkenean eztabaida oso interesgarria da, ze alde batetik behar ditugula, azkenean pertsona berriak etortzea lanpostu ezberdinak kubritzeko,
Baina aldi berean ere hausnarketa egin behar da, nolabait nola kudeatzen den hori guztia, bai, azkenean badira langileak, baina badira pertsonak haien proiektuekin, haien familiekin, eta kontu honetan ere sartzen da nolabait ere gizartean egondako ajusteak edo. Orduan, kasu honetan ere badira giza baliabideak, eskenean ekonomian asko hitz egiten da horren inguruan, orain beste termino batzuk ere agertu dira, pertsonak dira, baina benetan pentsatu behago ere pertsonak direla, alde batetik ere ona etortzen diren pertsonak, eta beste alde batetik ere kanpora joaten diren profesionalak, ditugu bi fenomeno hauek aldi berean, eta sektore ezberdinetan beharrezkoak izango dira, eta justo pandemia adibidez asko valorizatu zen oinarrizko nolabait lanbideen ekarpena, ekonomian eta gizartean orokorrean, eta azkenean ere sektore hauetan askotan empleatzen dira pertsona migranteak, orduan. Baina gero komentatuko ditugu beste oztopo batzuk edo erronka batzuk, azkenean ez da prozesu erraza. Ados, beraz horri eutxita galdetuko nizueke, ikusita behar bat badagoela, baldaukazu ezuek ideiarik buruan, hau da nola erakarriko genituzke langile horiek behar ditugu lanpostu horiek betetzeko? Kasu honetan, pentsatu behar dugu baita, migrazio fenomeno demografikoa dela, ez da bakarrik lan merkatuaren beharri ez da erantzuna emateko, baizik eta migrazio da fenomeno strukturala. Egia da ekonomia nolabait bere fase expansiboan dagoenez gehiago etortzen dira eta jende gehiago ikusten da etortzen, eta gero krisia dagoenez adibidez nolabait stok negatibo ikusi genuen, jendea zen etortzen eta gainera joaten zen, baina ekonomiarekin asko lotuta dago, ze normalean arrazoirik nagusiena izaten da ekonomikoa edo bizi baldintzak hobetzeko jende etortzen da. Baina, kasu honetan, oztopo edo, erronka ezberdinak ikusten ditugu, alde batetik noski politikoak eta administratiboak daudela, eta batez ere jatorrian kontratazioa, alde batetik dago, hemen beharra edo lanpostuak kubritzeko, baina gero beste alde batetik ere ia paralizatuta dago kontratazio hori, ia ezinezkoa da jatorrian pertsona, talentua bada eta kualifikazio oso altuko lanpostuak badira, kasu honetan asko zerrazagoa, baina beste lanpostuetan adibidez ikusten da ia ezinezkoa dela, Orduan, kasu honetan ja ez da enkajatzen, mekanismoa, beharrekin. Gero, arazo administratiboak adibidez, askotan behar ditugu pertsonak eta bilatzen ditugu kanpoan, baina batzuetan ja badaude hemen. Gertatzen dena da, traba administratibo ezberdinak dituztela eta ezin direla sartu lan merkatuan, Orduan, prozesu hauek ere nahiko konplexuak dira eta azkenen mekanismoak askotan ez dute ondo funtzionatzen zentzu honetan. Orduan, hori beste alde batetik, eta gero beste gai oso potoloa da homologazioarena, eta pandemian adibidez hori ikusi genuen medikoekin, batez ere sektore horretan ikusi genuen hemen medikoak zeudela, baina ezinezkoa zen lanean sartu homologatu behar ziren tituluak. Eta, kasu honetan, prozesua da nahiko luzea, nahiko kostoso, azkenean garestia da, eta sobrekualifikazio fenomeno ikusten dugu, hau da, jendea, kualifikazioarekin, kualifikazio horik gabeko sektoretan lan egitea, eta gero kronifikatzen da gainera, adibidez, zanketa sektorean ikusten da jende asko, 3. mailako ikasketekin, baina homologatu gabe, orduan, galtzen da nolabait giza kapital alde batetik, gero haien eskarmendua ere, eta noski gero bizi baldintzak eta soldata eta orokorrean trajektoriak azkenean baldatzen dira honekin. Beste galdera bat egingo dizuet, gai honen inguruan, arlo honen inguruan, baina pixkatxu bat aterata, izango litzatekela, tokiko enpresetan nazioarteko talentua usartzeak zein abantaia ekar ditzake gure enpresetara? Abantaia baino, beharra. Baina beharraz gain, no? Evidentemente abantaia besterik ez dugulako. Horrek eskatzen du, epe luze eta ertaineko ikuspegi bat, politika publikoen bitartez, ze talentuak harri nahi baldin badugu, jakin behar dugu nora erakarri. Eta nora erakarri horrek esan nahi du, izan barrituzula industria gune edo enpresa gune indartsuak. Eta hortan, atzera begiratzen baldin badugu ikusi ditugu nahiko hankasartze importanteak,
informazio, zientzien informazio eta komunikazio teknologien inguruan, zen eta Ibermática bezalako enpresa bat saltzea, edo Bilomática bezalako enpresa bat saltzea momentu honetan digitalizazioa gorantza doala, eta adimen artifiziala gorantza doala, alako liderrak ziren enpresak saltzea, hankasartzitzera izan da. Orain ja sortzen ari dira finantza lorrean ez darako, eskerra daukagula, finantza industria oso importante izango da, eskerra ditugula, mentxe bertan laboral kutxa izan daitekena, edo Kutxabank Bizkaian, referentak izan daitezkenak horrek talentorak hartzeko. Quantum teknologian, lortu dute, eta Gipuzkoan badaukagu Donostian Multiverse enpresaren inguruan, jakin izan dute, baina eskatzen du, eta abantaila zalantza bari da, jende hori ekartzen baldin baduzu, kanpoko esperientzia eta know-how bezala ezagutzen den guzti hori ekarriko duzula, erronka izango da gainera, ez izatea lau hilabeterako datorren jendea, baizik eta hori txertatzea, gure kulturan txertatzea. Evidentemente, eta Juliak oso ondo esan dau, ezta? Azken batean, kanpotik datorren jende guzti horreri bide bat eman behar zaie, baldintza egokiak eman behar zaizkie, eta lortu behar dugu jende hori txertatzea, ez izate bakarrik etortzea, gero joateko. Abantaila nik uste oso argia dela, baina abantaila baino momentuan beharra dakau. Besteak beste, erronka demografiko hori delako, ez da. Berez beharra asetze hori, eta gero mantentzea, bereziko egongo litzateke erronka, ez da, diozu? Bai, egia da egin dira apostu interesgarriak, batez ere zientzia alorrean, Bilbon ez darako badakagu Bekamp, matematika alorrean inguruko referentzia zentro bat, etortzen dira ikerlariak, inkluso jakin izan zaila emoten BBK Fundazioak badauka sarrikon etxe moduko batzuk, egoitza moduko batzuk anegoteko, etxe bizitzaren arazoari aurre egiteko. Horiek etortzen dira, baina gero badoaz. Erronka da, horiek etxartatzea. Ados. Bai, nik gehitzearen, aberasgarri egiten duena da aniztasuna, ez? Horrelako talentoa daukarreta, ematen dion aniztasun horrek, hori da aberasgarria, ez? Enpresatan ematen aurkitu daitekena, ez? Ikuspegi desberdinak eta gain arte guk ikusi ez ditugun gauzak, beste ikuspegi batekin ekarrita, landu dezaketena, ez? Hori litzake igual aberasgarriena, ez? Aniztasuna nik uste, hemen beste elkarrezketa batean ere landuta dezuela aniztasunak eta hori ekarneko. Ados. Hartuko dut aurrez, Juliak hitz egin du, erronka moduan edo kanpoko langileak kontratatzerako orduan, administrazioak bereziki ez, eta legedia jartzen ditu oztopo guzti hori denataz. Justu horri buruz hitz egin nahiko nizuke, zeintzu dira, baina ja modu zehatzagoan oztopo nagusiak, eta zein neurri hartzen ari balin badira, neurri kontratazio hauek errazteko, Europa mailan, nahi baldin badezu hitz egin dezakegu, edo estatu mailan, errazagoa bazaizu. Kaso honetan, esan bezala, estopo ezberdinak daude, eta hauetako nagusiena da administratiboa, bai, lehenek eta behin ona nola etortzen diren, ez da, insersio formak edo motak oso garrantzitsuak dira, ez da gauza bera, bisado batekin etortzea, edo kontratu batekin ona zuzenean etortzea, edo beste forma batzuk erabiltzea ona etortzeko, bai, eta oso bizipen penagarriak kaso askotan bizi izatea, ez da. Insersioa ez da izaten berdina. Orduan, horretarako jartzen dituzte politika ezberdinak, ez da, edo aldaketak egiten dituzte legeetan adibidez, orain dela gutxi egon dira aldaketa atzeritarren legean, zehazki, bai, forma ezberdinak daude, nolabait prozedura ezberdinak daude, nolabait egoera administratibo erregularizatzeko, ez da, dago alde batetik arraigo laborala, beste alde batetik dago ikasketa arraigoa edo beste batzuk. Orduan, ikusten dena da praktikan gero ez dutela ondo funtzionatzen, ze batzuetan, badago alde batetik enpresa bat kontratatzeko prest dagoela, eta beste batetik beste pertsona bat, bai ikasketekin edo eta gogoekin lan egiteko, baina gero azkenean prozesu burokratikoa hor dagoelako, azkenean ez da gertatzen, ez da gertatzen traba administratibok daudelako. Orduan, gutxi barru egongo da beste aldaketa bat, ezta? Orduan, saiatzen dira nolabait errazten kontratazioa, ze orain gainera ikusten denez zenolako egoera daukagun, demografikoki eta ekonomikoki, hala ere ez dira nahikoa, bai, kasu honetan, eta askotan hitz egiten da, ezta? Jatorrian kontratatzeko aukera dela onena azkenean, eta gero aprobetxatzea hemen daukagun kapitala eta pertsonak, ezta?
Orduan talentuari buruz askotan hitz egiten dugu, ekarri behar dugula, baina gero ere pentsatu behar dugu eta zer daukagun hemen, eta hemen badago jende asko eta gero eta gehiago etortzen dira, bai, baina esan bezala, da prozesu demografikoa eta da prozesu strukturala, orduan kaso honetan etortzen den profila batzuetan ez da enkajatzen ekonomien beharri. Entonces, claro, kaso honetan pentsatu behar da baita ze oso batzuetan izan daiteke diskurtso arriskutsua, ze Alemanian adibidez bizi zuten eskarmendu hori, gastarbeiter figurarekin, haiek nahi zituzten langileak, bai, lan egiteko Alemaniako ekonomian, baina etorri ziren pertsonak, baina konturatu ziren oso berando, eta azkenean horrelako politikak egiten baditugu, epe luzerako hausnarketa egin behar da, bai, nola antolatu prozesu hori, eta ze baldintzetan lan egiteko. Ze gero askotan hitz egiten da, azkenean hartzen dituztela bertakoek nahi ez dituzten lanpostuak, baina pentsatu behar dugu zergatik gertatzen den, zergatik bertakoek ez dituzte hartu nahi, adibidez nekazaritzan edo eraikuntzan, zergatik hartzen dituzte lanposturik gogorrenak edo baldintza txarretan, zainketa sektoretan edo kaso honetan, pentsatu behar dugu ez bakarrik zenbat ekarri edo nola ekarri gehiago edo profilak enkajatu beharretan, baizik eta pentsatu behar dugu baita berean bai zer daukagun hemen eta ze egituran sartzen diren pertsona horiek, ze gero honekin dago lotuta eta zuk aipatu duzu etxe bizitzaren auzia, eta beste hezkuntza eta beste batzuk, bai, eta dena lotuta dago, ez da bakarrik ekonomialdi batetik eta bere beharrak eta konponbidea baizik eta gizartean orokorrean pentsatu behar da, bai. Honen adibide bat izan daiteke, eta oso ona, herri honetan zer ona asmatu baldin badugu izan da, lanbide heziketa duela. Ikasi eta lan egiten. Badago jende asko, igual migranteak etorri direnak hasi direla ikasten, hori da helburua, lanean sartzeko orduan trampak egin behar dituzte, ezin dira sartu paperik ez duelako, baina ikasten ari dira. Arazo burokratiko bat. Eta gero bigarren puntu bat aipatuko nuke, mundu mailan, eta ni izugarrik eskatzen honek, ikusten baldin badugu politikoki mundu hartzen ari den joera hori, Donald Trump estatu batuetan, ikusi genuen Erresuma Batuan, migrazio politikaekin, Donald Trump egin duen eiza guzti hori jendea botatzeko, arazo bat daukate, hainbat lanpostu betetzeko. Brexita gauzatu zanean Erresuma Batuan, gauza bera bizadoekin izugarrizko arazoak hainbat lanpostu betetzeko. Baina kontua da, Europati datozen, eta espero dezagun abaldatzea, baina datozen hildo berri horiek, joera berri horiek, Rumanian izan dira hauteskundeak, hori ere maitzak izan direnak, Alemanian AfD hor egon zan, claro, hoien politika dira, immigrazio murriztea, baina kontra tortzen zaie. Europa zaharkitu honek behar du kanpoko jendea. Orduan, hor aldaketaz baldin badago gero eta arazo gehiago izango ditugu, eta gure kontrari dira politika atzerako guzti horiek. Ados. Anistasuna hartuko dut orain, izpide, anistasuna eta hizkuntza. Bai Euskarari elkartetik gaudenez. Eta horrez esan dizuedan bezala, herritar baten galdera daukagu. Bai? Hementxe ondo entzuten dezuen. Nola eragiten du hizkuntza anistasunak lantokian? Bereziki Euskal Herria bezalako testinguru eleanitz batean. Nahi duenak. Nik erantzungo nuke kalitatearen ikuspegitik. Hizkuntza, azken batean esan, marketing ikuspegitik azalduko nintzateke edo, bezero batentzako alik eta zerbitzu egokiena eskainene baldin badugu, askotan erabiltzen duguna da, bezeroaren hizkuntzan hitzen behar dugula, zintzu guztian. Hizkuntza da kalitatearen eta zerbitzu kalitatearen beste ezagorretako bat. Orduan ezin bestekoa. Orduan, eta ni beti esaten dute, eta askotan tokatu zait hitzaldiak emotea, fijatzen baldin bazara, ni Bilbokoa naz, Bilboko Gran Biatik baldin bazoaz, Deutsche Bankek, Zarak, Ikeak, horiek guztiek, publizitate guztia euskara eztardea esaten baldin badute, eta horiek marketingean diru asko inbertitzen dute, zozegatik izango da, eta hori da zerbitzu kalitatea. Orduan, ezinbestekoa da, bezeroari eta lanari etekin handien atatzeko, lana kalitate ikuspegitik borobiltzeko. Orduan, horiek egiten baldin badute eta horiek inbertitzen baldin badute eta Ikeak bere webunea eta Zarak bere webunea euskaraz baldin baduka, zehozegatik izango da, horiek ez dute dirua gastatzen edozein gauzetan. Hor badago, bezeroa hasi betetzeko puntu hori. Orduan, horrek ere gauzen dugu, askotan nik esango nuke, hemengo enpresek paletismo puntu daukatela, ikusi dutela euskerak ez duela aportatzen eta kontrakoa. Kanpokoak etortzen baldin badira, zehozegatik izango da. Nik horrekin erabat adoz, izan dezakegu lehiarako abantaila
antilarako balio duela eta eskerrak, eta horrek badu indargune hor euskerak, eta ikusten da, gainontzeko enpresak ere hortan ari direla dirua inbertitzen, eta zorionez hori ona da, gure hizkuntzarako. Lan asko egin dugu arlo askotan, hizkuntzan iztasun hortan, gehien bat bi hizkuntzekin era berean lanean aritzeko. Lan asko egin dugu, azkeneko hamarkadetan, azkeneko 50 urteetan hezkuntza aldetik, eta gu atera gara, eskola ikastoletatik atera gara euskaldunak, baina gero lan eremura joan genean aurkitu duguna da inguru erdaldun bat, ez? Eta hori azkeneko gogoetan ere nabarmen, ez? Esaten da lan eremuan enpresek badugula zer egina, ez? Eta hori da hurrengo pausoetan landu behar duguna nabarmenki, ez? Eta gure egunerokotasunan, gure agendetan egon beharko luke hizkuntzaren euskararen erabilera, euskararen bultzaera, euskararen plan estrategikoak, gure gestio plan guztietan egon beharko luke horren inguruko hausnarketa bat, gurentsi bertan ere egin dugu barne hausnarketa bat eta jarraitzen dugu euskara eta euskal kulturaren sustapenean sinisten eta bultzatzen, ez? Eta lanketa biek ere egin behar dira, ez? Eta nolabait, gu egiten ari geran bezala, besteak ere etorriko dira, ez? Batek tiratzen badu, besteak ere etorriko dira atzetik, eta nolabaiteko bultzatu beharko genuke, gure ikasle, gure etortzen diren etorkinak ere ikustea, hau beharrezkoa dakagu, eta nolabait bultzatzea, ez? Eta lan ere mura sartzen ezenan ere, gure garrantzitsua, ez? Eta hor badaukagu erronka oso potentea enpresen bainan ere. Edarki. Azkenean enpresa mailan gertatzen dena ere gizartean norabait islatzen da, eta aldrebes, ez da azkenean adiez, migrantekin gertatzen dena adiez, ondarroan bizi diren migrantek askotan euskara zuzenean hitz egiten dute, eta ikasten dute euskara eta ez gaztelania, adibidez, Senegaldetik edo etortzen diren pertsonak. Orduan, kasu honetan, erronka daukagu gizarte bezala, ezta? Eta arlo guztietan ez bakarrik hezkuntza arloan edo instituzio publikoetan erabiltzea, baizik eta, gero ona etortzen diren jende berria, ikusten badu, benetan beharrezkoa badela, eta eskenean komunikaziorako gakoa bada, kasu honetan, ikasiko dute eta interesa jarriko dute honetan, ezta? Azkenean, gainera pentsatu behar dugu ze egoeratan bizi diren, ez da azkenean ze ordutegi, ze lan baldintzetan, ze bizi baldintzetan bizi diren, eta askotan ez daukate ez demorarik ez dirurik inbertitzeko, euskaltegi batera, naiz eta euskaltegietan ere gero eta jende gehiago ikusten da kanpotik, ez da? Eta erraztasunak eskaini. Justo orain dela gutxi argitaratu dituzte datu batzuk, ez da? Baina, kasu honetan hor ere ikusten da, nolabait ezberdintasun oso nabarmenak, ez da? Alde batetik ikusten da, gehiago ikasten dutela, adibidez, Europatik edo, adibidez, Argentinatik etortzen diren pertsonak, azkenean hori azaltzen da maila sozioekonomikoarekin, ezta, eta lanpostuekin. Alde batetik ere, adibidez, oposizioak aukera badaukate, azkenean motivazio gehiago daukate euskara adibidez ikasteko eta maila altua ateratzeko, baina noski horretarako nazionalitatea beharrezkoa da. Kasu honetan, orduan, oinarrezko lanpostuetan lan egiteko agian ez dute ikusiko hain beharrezko, ezta? Orduan, kasu honetan, nolabait kontagiatu behar da ere migrazioaren populazio euskararekin eta alde batetik beharra ikusi behar dute, baina beste alde batetik ere erraztasunak egon behar dira, batez ere sozializatzeko, ze gero, ez nik ikasi nuen euskaltegian, eta gero kalean, ez daukazu aukerarik. Bentsat, Bizkaian edo, ez daukazu hainbeste aukerarik praktikatzeko, batez ere normaltasunez, esan nahi dutez, berbalagun batzuekin geratzea, baizik eta. Gerozta gehiago. Gerozta gehiago ikusten da, baina modu natural batean, Gipuzkoan bezala ez da enbeste ematen, orduan, azkenean, uste dut prozesu lentoa da, baina azkenean gizartean aurrerapenak egoten daudenean, azkenean, beste sektoretan edo, adibidez, migrazioarekin ere aurrerapenak egoten dira, adibidez galdetzen da inkestetan ze maila daukaten euskararekin eta orain ere ikusten da 5,8 erabiltzen duela etxean komunikaziorako. Orduan ez da datu oso basua. Hirukote, oraindik galderak ditut eta nik usten dut beste ordu bete ere jarraituko gendukeela hitz egiten.
Oso prest ikusten zaituztet, baina amaitzen joan barra daukagu, beraz asko eskertzen dizuegu zuen ekarpenak eta gure gonbitea hartu izana. Eta zuei ere eskerrik asko, hor atzekaldean egotegatik, eta hurrengo saldarsaldian ikusten gera. Ondo izan.